Kaixo berriro, jarraitu egiten dugu Microsoft Teamsekin eta kasu honetan erakutsiko batzuet zelan sortu ariketak atasak. Vale? Modu erraz batean egingo dugu. Gure kasu honetan ipini du euskeraz eta hemen daukagu baina gertu egiten zaigu assignments eta da tareak. Bai? Ipiniko genuke tareak. Eta hemen daukagu aukera desberdinak. Bai? Daukagu lan berria, galdeketa berria eta lehendik dagoen batetik. Beste momentu batean ikusiko ditugu galdeketa berria eta lehendik dagoen batetik. Kasu honetan egingo dugu lan berria. Lan berri bat agindu egiten dugunean lan berria. Ematen diogu, bai, eta gero ondoan, bai, eskumako partean dauzkagu ezarpenak. Lehenengo ezarpena da data, bale? Ezarpen gehiago hemen daukagu erabakitzeko noiz entregatu behar duten, baina joko dugu honetara editatu lanaren kronologia. Eta ikusi aldo zuenez hemen aukeratu aldugu antolaketa data, hau da programatu nahi baldin baduzu atasa, hemen daukagu aukera. Eta etorkizunean argitaratzeko erabiliko genuke. Demagun datorren astelehenean goizeko 8:00 nahi dugula hau agertzea. Bai? Emango genuke. Ja bisatu egiten digu. Etorkizuneko data bat izan behar dela. Bai? Eta gaude otsailaren 18an ezin dugula, beraz, ipiniko genuke bihar argitaratzea. Eta hemen esaten digu, aukeratu behar duguna esleipena ordua baino gero jokoa entregatzeko epea, noski, ipiniko genuke, demagun, arratsaldeko 11:00. Eta hemen, desaktibatu egiten baldin badugu, ikusi aldozue hemen dauzkagula arazo batzuk. Gure arazoa hau izango litzateke, ja ez daukagu arazorik. Kasu honetan, arratsaldeko 7:00 argitaratzen da, eta itxi egiten da 11:00. Ez da reala, noski. Eta reala ez denez, ez dugu horrela ipiniko. Ez dugu horrela erabiliko, baina hau gabiz modu fiktizioan. Aukera daukazu itxiera data ipintea, hau da, ordu honetan itxi egiten da eta ezin da gehiago lan gehiagorik entregatu, edo desaktibatuta baldin bakazu ikasleek beranduago entregatu egin aldute, baina zuri agertuko zitzaizun zenbat denbora beranduago entregatu egin aldutuen. Nik ipiniko dut, itxita dagoela. Egin da. Hemen guk erabaki aldugu zeintzuk gure kanaletatik, zeintzuk kanaletan gehitu aldugun. Hau oso aukera ona da, klase bat baino gehiago baldin badaukagu, jarriko genuke gela horietan. Eta hemen ikasle guztiei baldin bada, eta etorkizunean etorriko direnei ere, gero gehitu egiten dugula ikasle bat eta nahi dugu ikasle horrek bebai lana izatea, ikasle bakarrak, baliteke ikasle bat bakarrik lan hori egitea nahi izatea, modu personalizatu batean, edo ikasle taldeak. Ikasle taldeak zuk antolatuko zenituzke taldeka. Kasu honetan ez daukagu aukera gehiagorik, ikasle bakarra daukagu, baina taldekatu ikasleak eskuz, nik egingo nuke, edo hausaz izango litzateke, berak egingo zituela taldeak. Nik hori ez dut egingo. Eta, hau, gero, erabaki egiten dugu ze puntuazioa daukan. Geroxeago ikusiko dugu zelan gehitu ebaluazio irizpide bat. Orain bagoaz, ebaluazio irizpidearekin. Ebaluazio irizpidea txertatzeko daukagu hemen. Gehitu ebaluazio irizpidea. Eta nik bade kodaz errubrika batzuk sortuta, eta gehitu halko nuke, reflexio lana, podcast errubrika demagun,
ematen diot urrengoa, eta eman diodanez 10 bat balio dauela, berak antolatuko dozta. Bai, ikusi alduzue, antolatu egin aldugu zenbat balio dauen zutabe bakoitza, eta hemen zenbat balia dauen 100%. Bai? Erantzi, lanan erantzi egingo zaigu hori, hemen agertuko zaigu zen nota agertuko den, gehitu etiketa bat nahi baldin baduzue, eta reflex sarrera gura badugu, aktibatu edo desaktibatu. Etorkizunean ikusiko dugu hori. Bueno, pues behin, hau daukagula, bai, ikusiko dugu gero zeago, zelan erantzi atasa batean, artxiboren bat edo. Demagun, hemen, orain, ikusiko dugu, zelan erantzi artxiboren bat. Dauzkagu argibideak idazteko. Hau, fiktizioa da ez duzu egin behar. Bestela, joni agertuko zaio hori. Eta hemen, behitzue, hau importantea, daukagu estike bat lotzeko. Nire gaiutik gehitzea PDF bat nahi izan ez gero. Teamsetik beste gela batean daukadan beste bat. Klaseko kuadernotik hori etorkizunean ikusiko dugu. OneDrive-etin, bai? Beraz, dauzkagu aukera desente. Bai? Etorkizun batean hauek ikusiko ditugu. Kasu honetan ez dugu egingo, antolatzen dugu, eta ikusten baduzue, hemen agertuko litzateke. Zergatik ezin dut ikusi lana? Daukadalako ipinita, kronologikoki programatuta. Baina aldaketa hori egiten badut, ikaslei agertuko zitzaien, bale? Eta hemen daukagu, asignazioetan, lanfroga, eta horren barruan, ikasleak. Kasu honetan ez didatez ebez entregatu, evidentemente. Baina, bakoitzak entregatuko bazuen hemen agertuko zitzaidan berak egindako lana, eta nik zuzentzeko behitxue oso erraza bakarrik klikatu egiten dut bakoitzarengan, edo egin aldot modu honetan bakoitzaren inguruan zen nota jarri nahi diodan, eginda ematen diot, eta ja zuzenean agertu egiten jata ze nota izango duen, ematen diot itzuli, itxi, eta behitzue, puntuatutakoak, hau, zeintzuk ez ditut puntuatu ondino? Hauxe. Gainera, dauzkagu kalifikatzeko prest daudenak, iraungi direnak puntuatuta, zeintzuk puntuatu ditugun, eta zirriborroak. Hemen, lan berria, izango litzateke, dekot zirriborro bat, baina ez dala ondino esleitu. Zirriborro gisa dagoalako. Eta momentuz hau da lanen inguruan daukagun guztia. Gerozeago ikusiko dugu zelan ze garrantzitsua den OneNote edo Class Notebook konfiguratzea. Gero arte.